Inekuazioak. Sarreratxo bat. X-ken bat berdin 0 ekuazioaren ebazpena egiteko, bat beste aldera eramaten dut, eta X bat da ekuazioaren soluzioa. Zergatik, bat ordezkatzean ekuazio honetan, batken bat 0, bat X-en bat balioa da ekuazioa egiaztatzen duena. Hau inekuazio bat izango da. X-ken bat izan behar du 0 baino handiagoa. Hau da, hau ebaztea izango da. X-en balioak bilatzea, non X-ken bat egitean 0 baino handiagoa izan behar du. Hau da, ekuazioak bezalaxen egiten da ebazpena. Minus bat bidaltzen da beste aldera, eta X-en balioak bat baino handiagoak izan behar dira. Hau da, inekuazio honen soluzio guztiak egongo dira bat infinito tartearen barnean. Zergatik, nik hartzen baldin badet bat baino handiagoak diren zenbakiak dira batetik eskubi aldera daudenak. Orduan, nik inekuazio honen soluzioak emateko edo soluzio tartea emateko, esango dut, inekuazio hau egiaztatzen duten X-en balioak daudela, direla, pertenecer dira tarte honetako zenbakiak. Hau da, 1,5ken bat da 0 baino handiagoa, 2ken bat da 0 baino handiagoa, 5ken bat da 0 baino handiagoa, eta tarte honetan dauden zenbaki guztiei kentzen baldin badiegu bat balioa, erantzuna 0 baino handiagoa izango da beti. Orduan, batetik infinitora-inoko tartea non bat baino handiagoak diran, bat ez litzeke izango inekuazionen soluzio bat. Adibideak, hasten gara lanean. Ebatzi, 2x gehi 7 handiagoa izan behar du 7x-ken 3 bainan. Hau da, ni bilatu behar dut X-en balioak edo bilatu behar ditut X-en balioak non hau betetzen duten, hau egiaztatzen duten. Inekuazionen soluzioa bilatzeko, hasten naiz, X-ek alde batera eta zenbakiak bestera. X-en balioak beharrezkoa da alde positibora bidaltzea. Eta zenbakiak beste aldera, hau da, 7x-ken 2x, 5x izan behar du. Txikiagoa, alde estua da txikiagoa, eta alde zabala da handiagoa. Txikiagoa izan behar du 10 bainan. 5x txikiagoa izan behar du 10 bainan. Berdin da nik nola idazten dituten. Alde estuan X-en balioa eta zenbakia alde zabalean. 5 positiboa da, zatitzen bidaltzen dut. 10 zati 5, 2. Orduan, X-en balioak izan behar dute 2 bainan txikiagoak. 2 baino txikiagoak izan behar baldin badute, hartzen dut grafikoa, eta egiten dut, 2 jartzen dut erdi-erdian, txikiagoak dira ezkerraldera eta handiagoak eskubi aldera. Orduan, marra edo tarte hau marrazten dut. Orduan, nik hartuko dituten soluzioak edo X-en balioak izango dira, soluzio tarte honen barnean egongo direnak. Hau da, X-en balioak izango dira, egongo dira, minus infinitotik 2a bitarteko balioen berdinak izango dira X-en balioak. Izango dira inekuazionen soluzioak. 2 ezin dut hartu, zergatik 2 baino txikiagoak izan behar dute. 2 baino txikiagoak. Hola egitea beharrezkoa da. Zergatik? Kontuz negatiboekin. Nik esaten zait ebazteko inekuazio hau. Minus 3x txikiagoa 6 bainan. Hau ebatzi behar dut. Nola egingo nuke? X beti alde positiboan egon behar du, orduan X bidaliko dut eskubi aldera eta 6 beste aldera. Minus 6 txikiagoa 3x bainan. Hau da, 3x izan behar du handiagoa minus 6 bainan. Jarraitzen dut ebazpen prozesu honekin. Eta da, X-en balioa bilatzeko 3 zatitzera bidaltzen dut. Minus 6 zati 3, minus 2. Inekuazionen soluzioak aurkitu ditut. Izan behar dute minus 2, baina handiagoak. Jartzen dut minus 2, eta handiagoak esan nahi du infinitorantz. Hau da, tarte honetan egongo dira inekuazionen soluzio guztiak. Minus 2 ez da egongo tarte horretan. Orduan, soluzioak edo inekuazio hau egiaztatuko duten X-en balioak daude minus 2 plus infinito tartean. Pentsa, nik beste erabatetara egiten dutela inekuazionen ebazpena. Hau da, uzten dut minus 3x txikiagoa 6 baino X uzten dut alde negatiboan, eta egiten dutena da zatitzera bidali. Hor, akats bat betetzen nahi naiz.
Zenbaki negatiboak ezin dira zatitzera bidali. Ez zatitzera, ez bidertzera. Zergatik begiratu. Hortik iritsiko nitzeke, x-en balioak izan berutela -2 baina txikiagoak. Prozedura okerra denez, lortzen dut erantzun okerra. Hau da, x-en balioak ez dute -2 baina txikiagoak izan behar, baizik eta nik lortu dut prozedura egokia erabiliz, x-en balioak izan behar dutela -2 baina handiagoak. Orduan, nik erabakitzen baldin badet, zenbaki negatiboekin lan egitea ez dela egokiena, horrela jokatu beharko nuke. Erabakitzen baldin badet, x alde negatiboan mantentzean, -3 zatitzera bidaltzen duten bezain pronto ikurroni buelta eman beharko nioke. Hau da, -3 pasatzen dut bidertzetik zatitzera, 6 zati -3, ikurrari buelta eman beharko nioke. Txikiagoa trukatuko nuke edo aldatuko nuke handiagoarekin. Orain bai, x da handiagoa -2 bainan. Horrela egin behar da, nik erabakitzen badet zenbaki negatiboekin, hau da, x jartzea alde negatiboan. Ondorioz, egokiena zenbaki positiboekin lan egitea da. Beste ariketa batzekin frogatuko dugu. Ebatzi, bat, 2x gehi 7, 3 baina txikiagoa da. Bueno, nik erabakitzen dut, x alde positiboan ustea zenbakia 7, beste aldera bidaltzen dut. -4. 2 zatitzen pasatzen dut, positiboa denez eta inongo problemarik, -4 zati 2, -2. X-en balioak izan behar dute, -2 baina txikiagoak. Hau da, inekuazio hau ebatzi ondoren, esango dut inekuazionen x-en balioak, -2 baina txikiagoak izan behar dutenez, dira soluzio tarte honetakoak. -infinito, -2 tartean dauden x-en balioak dira inekuazionen soluzioak. Bigarrena, 3 ken x txikiago edo berdin 9. Berdin, x alde positibora bidaltzen dut 9 orduan kentzen, -6. X-en balioak izan behar dute, -6 baina handiagoak edo berdinak, hau da, -6 hartu egin behar da. Zergatik nik soluzioien artean hartuko dituten zenbakiak izango dira, -6 baina handiagoa, baina baita ere berdinak, hau da, -6 ere hartuko dut soluzio bezala. Orduan, -6 eta handiagoak. Hau da, inekuazionen soluzioak edo x-en balioak egongo dira, -6 infinito tartean. Hirugarren inekuazioa, ebatzi. X-ek alde positiboan, zenbakiak beste aldean. Bat, txikiagoa edo berdin, 2x. Alde estua txikiagoa, alde zabala handiagoa. Hau da, 2x izan behar du, handiagoa edo berdin bat, handiagoa edo berdin bat. X-en balioak bilatzeko, 2 zatitzera bidaltzen dut. Orduan, bat biren hartzen baldin badut hor mugan, erdian, bat biren baina handiagoak edo berdinak, bat biren ere hartu dezaket soluzio bezala. Orduan, bat biren markatzen dut, eta hori baina handiagoak diren guztiak baita ere. Hau da, inekuazionen soluzioak dira bat biren infinito tartean dauden x-en balioak. Laugarrena, x-ek alde positibora, zenbakiak beste aldera. 12 eta 3x. 3x alde estuan dago, 3x da txikiagoa edo berdin 12. 3 zatitzera bidaltzen dut, 4. Hau da, x-en balioak dira 4, 4en berdinak edo txikiagoak. Orduan, 4 hartzen baldin badet, txikiagoak alde honetara. Minus infinito runtz. Orduan, minus infinito 4 tartean daude, inekuazionen soluzioak diren x-en balioak. Bosgarrena. Berdin, lehenengo MKT hartzen dut, izendatzaileek azteko. Izendatzaileak azteko, MKT 10. 10 zati 5, 2, bikin bidertzen ditut. 10 zati bat 10, 10ekin bidertzen dut. 10 zati 2, 5, 5ekin bidertzen dut. Izendatzaileak ahaztu ditzaket, zekatik honen 10 baino txikiagoa baldin bada, osoa, beste honen osoa baino txikiagoa izaten jarraitzen du. X-ek alde positibora eta zenbakiak beste aldera. 4x alde zabalean dago, handiagoa edo berdina bat, handiagoa edo berdina bat. 4 zatitzera bidaltzen dut, positiboa denez ez dago inongo problemarik. Orduan, x-en balioak izan behar dute, bat laurenen berdinak edo handiagoak. Orduan, inekuazionen soluzioak izango dira, tarte honetako x-en balioak diren, hoiek. Eta 6. bukatzeko. Inekuazioa, hasten gara. Lehenengo MKT, 3.
irukin iru zati bat, irukin bidertzen ditut, x eta bi. Ken, iru MKT ez aldatzen, goikoak ere ez dira aldatzen. Eta MKT berdina daukat. Hau da, bi zatiki jartzen ditut. Bi zatiki hauekin bat osatzen dut. Orduan, kontuz ikur honekin minus honek behartzen ditu, lau x eta minus bederatzi ikurrak aldatzea ekartzen digu. Hau da, ken lau x eta gehi bederatzi. Izendatzaileak berdina baldin badira, ahaztu ditzakegu eta hemen daukat minus x eta 15 zenbakiak. Eta beste aldean, bat zenbakia. X alde positibora eramaten dut eta zenbakiak beste aldera. Hau da, x alde zabalean dago, x da haundiagoa edo berdin 14. 14 hartzen baldin badet erdi-erdian, ze zenbakita zein naiz hitz egiten, 14 bai eta haundiagoak diren guztiak ere. Orduan, inekuazionen soluzioak izango dira, tarte 14 infinito tartean dauden xen balioak. Bueno, baina arte ikusi dugu inekuazio batean, inekuazio batek soluzio pilo bat dauzkala. Lau ken bi x egitean, minus 8, baina balio haundiagoa ematen duten x guztiak. Zer gertatzen da inekuazio sistema batean? Giltzapen dauzkat bi inekuazio. Orduan, hemen eman behar dituten soluzioak, baita ere desente egongo dira, izan behar dute bai inekuazio hau eta baita ere hau betetzen dutenak. Orduan, lehenengo jutena izebazten inekuazio bakoitza, eta ondoren ikusiko dugu nola jokatu. Bueno, hemen lehenengo inekuazioan, x alde positibora eta zenbakia beste aldera. 12 eta 2x. Hau da, 2x da txikiagoa edo berdin 12. Bi zatitzera, orduan ja, honen ebazpena egin dut. Berdin hemen, x-ek alde positibora, eta beste aldean zenbakiak. 3 eta 3x. 3x dago alde zabalean, 3x alde zabalean, 3 zatitzera bidaltzen dut, orduan, hemen dauzkat. Bi baldintza bete behar dituztenak nik ematen dituten soluzioak, alde batetik. Daude bi zenbaki hemen, biak jartzen ditut, zuzen baten gainean, bat eta 6, bat txikiena da, eta 6, bakoitza kokatzen dut bere lekuan. Inekuazionek esaten dit, eman behar dituten soluzioak bete behar dutela, soluzioiek izan behar dute 6 baina txikiagoak edo berdinak, 6 markatzen dut, eta txikiagoak izan behar duten zenbakiak hartuko nituzke. Hemen marra alde batera egiten dut. Eta beste inekuazioak esaten dit, nik ematen dituten soluzioak baita ere izan behar dutela, haundiagoak bat bainan, eta baita ere baten berdina. Hau da, bat markatzen dut, eta bat bainan haundiagoak izan behar duten zenbakiak. Hemen gorriz markatuta dago. Orduan, alde batetik, nik eman behar dituten soluzioak izan behar dute 6 bainan txikiagoak, eta bestetik izan behar dute bat bainan handiagoak. Bi baldintza horiek betetzen dituzten xen balioak daude bat 6 tartean. Orduan, inekuazio sistema honek dauzkan soluzioak izango dira bat 6 tartearen barnean dauden xen balio guztiak. Hau da, x dago bat 6 tartearen barneko zenbakiak dira inekuazio sistema honen soluzioak. Eta beste bat, bigarrena. Beste inekuazio sistema bat. Inekuazio hauetan ikusten dugu, daude kenketak, MKT-ek, hau da, orduan lehenengo egin behar dutena da txukundu. Jun inekuazio bakoitza ebazten eta txukunduala jungo naiz laburtzen eragiketak. Hemen parentesia egiten dut, kenketa MKT 4, eta hemen ere egiten dut MKT 6, hori da lehenengo gauza egin duguna. MKT 4, kenketa honek kontuz ikur hauek aldatu egiten ditu, eta hemen egiten dut ondoren goikoa goikoarekin, azpiko azpikoarekin, goikoa goikoarekin, azpiko azpikoarekin bidertu. Orduan denak 5ekin bidertu, eta denak 6 bikin bidertu. Ondoren, goran, MKT 8 jarri dut. 8, 8, zatiki bakoitzari MKT berdina jarri diot. Eta hemen 12 daukat, ezta? X-ek elkartu ditut, minus 5x. Eta hemen ja izendatzaileak ahaztu eta hemen bi zatiki hauek batean bateratu ditut, kontuz ikur honek minus, minus, plus, minus ikurrak aldatzen ditu eta. Eta orain ja izendatzaileak ahazten ditut eta lortzen dituten inekuazioa sinpleagoak dira 34x, ken 6, txikiago edo berdin x eta bestea, bigarrena. X-ek alde positibora eta zenbakiak beste aldera. X-ek alde positibora eta zenbakiak beste aldera. Hau da,
33x baldin bada 6 baina txikiagoa edo berdina, 33 zatitzen bitaltzen dut 6. 6 zati 33, simplifikatuta bikin, bi amaikaren. Simplifikatuta irukin, bi amaikaren. Bueno. Inekuazio baten ebazpena, hor daukagu. X-en balioak izan behar dute, X-en balioak izan behar dute, bi amaikaren baina txikiagoak edo berdinak. Eta bestearekin, zazpi daukat, alde zabalean, orduan zazpi zatitzean bidaltzen detenean, X-en balioak izan behar dute, minus hogei zazpire baina haundiagoak. Haundiagoak. Bueno, bi mugauek jartzen ditut. Txikina da negatiboa, eta haundina da positiboa. Vale. Lehenengo inekuazioak esaten dit, nik hartzen dituten soluzioak izan behar dutela. Bi amaikaren zenbakiaren berdinak edo txikiagoak, vale? Berdinak eta txikiagoak baita ere markatzen dut. Eta gainea, bigarren inekuazioak esaten dit, lehenengoak esaten ditena betetzeaz gain, X-en baliorik izan behar dutela baita ere, minus hogei zazpiren baina haundiagoak, minus hogei zazpiren ez baizik eta haundiagoak, kolore gorriarekin markatuta dago. Bueno, bi kolore horiek Z artean ikusten dira, bi koloreak elkartzen dira, bi zenbaki hauen artean ematen dut tarte horretan. Orduan, esango dut, inekuazio sistema honen soluzioak direla, tarte honen barnean daudenak, hau da dira X-en balioak, non dira minus hogei zazpiren baina haundiagoak, eta bi amaikaren baina txikiagoak.